germaizela gaztiek edate zuena, horribili Ah, bai, oso. Hori edan baino, bada karakola jan. Bai. Ke hor... Ni moten ostarka Niri gara, gustatzen ezin jan. hori. Ez dut zuzengo barka. Osea, zehatzu pasetan, edan dozunean zer, eta gero, dozunean edo potau indozu ya, zela, gero nik ezin dotetan alkohol mota hori. Osea, Hombre, a ver, egiten igual dut, normala da. cross. A ber, Cross. baina hori esara hori da mundu guztia. Bai, ez, esan Osea, normala da. botak hain da gero asko edan zuleko tekile ez dozu edango. Hori, baina dinot, baina urrengo aldien hartuko zu. Asko jota ondo sartzen baiatzu. Baina urtengo zu gero, oza, dinot, beste egun baten hartuko zu tekila berriro. Nik ez, ja, nire garunak iten dau. Tekila ez, hau txarra. Hombre, nik uste dut, batzutan konturatzen zarela, oza, edatezuz txupitoak edo lo que sea, eta ez da zer gertatzen, baina bakoitzak badaki, badauela edari mota bat, kalte ditetzela. Adibidez, kas limon. Orduen, claro, orduen jinkas barik edan bizu jintonik. Ah, bai, zuri kas limon, ez da izango. Ginebri ezindaken. Langi da horre. Señoratasunen langi da, ginebri ez da zalantzan jartzen. Zalantzan jartzen da refresko. Ez, baina adibidez, niri whisky zegaz pasetan ja. Ezin dut aguanta. Adibidez, hori olakoak. Eta zuk ezin dut aguanta. Ni hasieretan, ni oso kalimotxeri izenaz beti, baltza dana zertute, eta gero, a ber, zertuk eraten gendu zen guk, oso... Edaten dozuz? Eraten do... Esan do, gendu zan. Ez, baina, aspaldixen egize da, gero eta, osea, abaniku, ez, lehen kalimotxotik hasi eta edo zein likor eta edo zer horretatik, gintonike, Gintonik, ja. Gintonik da salto bat, Bai, gero nire beste belaunaldi batekoan, oso don, guk ez geunken dirurik edaten genuen klareti egazagaz da, holan. Klarete, merke munduko txarrena. Oinik ikusten dut ez gaztiek eta no se estila hori. No. Claro, kongaz da hori. No se estila. Baina guk hori edaten genuen. Klarete txar-txarra edo baltzat txar-txarra, bota gazeosi eta ez pasan egoten dirurik. Gu rekordanaz urteten hasi ginen nien, kalimotxitu eta zuritu euro bat ziren orduen, eta eraten genuen erdibana. Erateket. 13-14 urteaz, nik pentsaizu ze sarrana zen, zenik esetu dut kalimotxoa, 150 peseta hori da, euro bat baino gitxi hau. Ostras, que fuerte. Eta bain, 3 euro, 3 eta piko. Edo emititzen dugunean, igual jala hau. Igual jala hau. Bai, ni ja pesetetan, pentsetan doton niño. O niño, bai. Ez baina, pentsen neike, nik gogoratzen az, euro bat zala, 176 peseta. Ondino pentsetan dut 6.000 euro, 1.000.000 peseta. Hori, oza, iten dozu... Zenbat balio dau pisuak? Ez daki zenbat milioi, holan? Pentsetan dut ez daki zenbat, esaten da moduen gaztelaniaz de las antiguas pesetas. Ah, vale. Ni atzotxuenaz, nik nire lehenengo bidaia pesetetan paguen eban, Kubara. Kubara? Que guai, Kuba. Bai, oso guai. Baina, claro, oso guai, baina hartzen dozuz belarri ondoko batzuk, como panes, baina oso guai Kuba. Bai? Bai. Ba, hau esan da. Hasiko gara. Hasi gara. Anabasa. Venga, gaur ikusi dozu, ez? Ikusi dabe. Etorri dira onintza eta miren amoriza eta onintzen beita. Gure gana? Hori. Ratotxu bat pasatzen. Onintza enbeita, ez dala onintze enbeitia. Ze enbeitia hori... Nik esan dut, nik beti esan duten beitia. Askotan. Bai, zer gaitik, ez dakit zer gaitik da. Nik uste dute dala ohitura edo, berez beitia, bizen asko dauzgarrika beitia, edo beitia bera bakarrik, eta horregaitik edo izango da igual, ez? Beitia be, esaten da bela, ez dakit, baina askotan esaten da bai. Onintza enbeita, eta miren amoriza, bueno, zan zazuzie. Ederto. Aldien eskaragon, kontu batzuk esateko. Osa que hori, azteko eta pizka bat berotuteko, baina, bueno, ez da zua eskorik behar bez, ez? Ikusi dugu berbaiten dozuela, ez? Egon bidatu mota asko dauz, orduen... Hau dana grabaute dago, ez da esan dugun. Bai, bueno, toma faltze. Dana, bueno, ez dakit, hasi gara pizka bat berandu, osa que... Bueno, orduan, eringo dizuegu testazkar bat. Bai. Orduan, liburu bat gomendatu edo aukeratu beharko bazinute zin izango zen. Izan bida erantzuna, Lehengo etortu ta jazta.
Osa, ezin da pentsau. Bueno, a ver. Barriro hasiko gara, liburu bat. Bai. Bueno, nik esango dut minan. Minan. Ba, nik esango dut, ontsa irakurten nabilelako, Lizipe bildumako azkenengo balie, bilgune feministak eta emaginek kaleratu dabena. Izenburu ez zehazki ez dakite lan formula dute dabe, baina, bueno, dekolonialitatearen inguruko gogoeta interesgarri batzuk. Disko bat? Ez, liburua. Orain, kamarari begira esan bazu, zure liburua, gomendatu. Basa. Miren? Claro, ointxe da momentu, eske horrezta... Alkarrenak gomendatukoz, niko nintzen. Claro, nintzen ere, pandemian eta... Oso ondo, liburu bat, basa, Miren Amurizak idatzitako liburu zoragarri bat, emakume baserritarren beste ikuspegi bat, bukolismorik gabe, Heidi ez da existitzen, eta Miren Amuriza, basa. Liburu bat, onintza enbeita, izurritea, parkatu, barriro. Liburu bat, onintza enbeita, izurritea, onintza egunero berrian irakurten dozuen ontzat, gehien ontzat, gozamena da onintzan, berrian koplatan irakurtera oitute gauz, laburtsuen, eta liburuen bere gogo eta horrek, bapur batera zabalauen eta nasai jauen, pandemiari buruzko beste irakurketa bat, esango neuke ez beste irakurketa bat, beste bageiago, baizik eta beste leku batetik, egunero entzuten ez dugun ahots batetik, eta udan zelaitxo baten, zerrusatxo bateaz irakurteko. Ez dozue behar, ja book trailerrik. Ointxe indotxu, hau jarri da. Orain disko bat? Zaila da, Disko bat. Eta Juan pentsetan abesti, ere. Disko bat esango dut, zio zer esanen bida. Claro, ez da izan bier... Atzo sartxuen azelez, egingo dut apologia aspaldiko sasoieri. Eta badar bat, bolada bat gauza batzuk berreskuratu nahian, bizitzak buelteu doz da zelako lehengo gauza batzuk. Eta deabroak telatuetanen itzumutu gor, asko entzun eman disko bat, urte askotan entzun barik eukidot, eta azken aldizen, holan batzutan entzun egin dut osorik. Tazuk, Miren? Wow. Ez da izan behar favoritoena, baina, gomendagarri bat. Disko bat. A ber... Torri jate, ez dakite disko bat, edo batzuk, edo kantari bat, edo zelan izendatu, baina Ines Osinaga torri jate gogora, urte batzuk egin ditu beste plano baten, edo apur bate gordelekuen eta barrure begire, eta barriro bueltan etorri dan honetan, atzera, neube erun hau ez, talen hasieran esaten ibili garen azlotute, gu parrandan urteten hasi gineneko garai horretara, guk saso horretan goze pilo bat entzuten gendun, eta lehenko, ni nera bezaroko musika horrek entzutiek, eta pentsetan dut onintza bai, ez? Eruten gaitu beti ez, ara, eta orduko emozio bulkada horretara, orduen hori esangot. Eta goze generalean. Bai, ez? Gaina, oin dabil kaleratu berri dago ukelelearekin, kaleratu ditu... Miren Amurizaren hitzekin. Eta baita ere... Mirenen hitzekin, dena aldatzen da. Karo. Mercedes Sosaren itzulpena. Atzo izen zan hori, ez? Bai. Hain zuzen, betu danak ingo dugu loturak zirkuituen onintzan aurretik berrian neu bilinitzen zutabe gile. Zutabe bat izen zan, testu horren itzulpena, Inez kanta bat eneban, eta hortik lotzen dugu, onintza, Inez... Dana dago lotuta. Eta orain abesti bat? Nik esango dut, eskerrak badakigu nigeri egiten. Utsa bikote akustikoak, uste dut, utsa moduen ez dugu funtzionetan, baina utsa bikote akustikoak ataratako kantu bat da, Mikel Etxabururen testu batetik, eta, testu zoragarria iruditzen jat, eta kantua bebai.
nik esango dut Lurraren zentrua kantue, Xabi Bandinirena. Aspaldion asko entzun dut, irratien kasualidadez tokabitzaten entzutie, eta bueno, ni normalien letretara, kantetara, letratik engantzetanaz musikatik baino gehiago, eta bueno, zer, esan usten kanta horrek, eta amaitzen da gora bizitza arraro hau, esan ez orduen, bueno, bizi egon garai honetarako soinu banda. Eta zuen toki kutxunena edo? Nire leku kutxunek dire esango nuke bi. Bat da Atxeli Mendize, musikan dagoen mendi txiki bat. Gauza asko gaitik, familitik, eta badaukat hor lotura espiritual, emozional bat. Baina mendira igon egin behar denez, askotan laidako ondartzen aurkitzen dute Atxeliko baki hori. Ni neube horretan ez naz oso originala eta nahiko animali terrenala, ni berriztarranaz eta handiko hau zuen bizigara, eta bueno, handikoatik gora oizera bidien badauz pare bat baseliza, San Cristobal Txiki, San Cristobal Angoizen, eta niri mendiko baseliza horrek daukien kutsu erligioso guzti hori eta albo batera itxite, baina beti oso leku egoten die ondo aukeratutako lekuetan, ez? Leku altuetan, bizta, ez? Handidun parajietan kokatute, orduen maniantxe, zue arbolak eta... Zuek gainera ezautuko zue Euskal Herria landa, Euskal Herria osoa, kasi, ez? Zati bat bai. Gero arazoa da leku askotara gau ez joan garela bakarrik. Claro. Bertso saioan eguen bada iluntzien edo gauez, herri askotan egon gara igual 2 edo 3 aldiz eta danetan beti gauez. Baina ezagutzen dugu zati handi bat, bai. Errepideak eta herriek, bai. Eta testa izteko zuen planiko gena? Edo, bueno, plan bat, esango zenukena. Plan honegaz, Niretzako planik onena da, etxetik urten kafe bat edo trago bat hartzen, eta horrengo goizien bueltetik etxera. Niretzat, bardindoz nun, baina hori da planik onena. Horrek esan gure dugu egon zarela sekuleko konpainizegaz, ez doz leuki parrandarako planik, eta ez doz leuki etxerako gogorik, eta niretzat hori da beti planik onena. Beti. Chapo. Hori da planik onena. Batuko nintzak, neube. Honintzen planera. Nitzako... bueno, igual lelokeri bada, igual ez da. Nitzako, nire kapritxue izeten da etxetik kanpora armusetia. Ai, que bueno. Aztien zier, tarte bat, aztien zier zagoten askotan zerandirik, baina joen taberna edo terraza nasai batera, pintxo hon bat, kafesne hon bat, periodikuek, ordu beteko tarte hori, eta gero, honintzak esan da moduen. Gero ja, etxetik ez pasatzea, ja. Baina etxetik kanpora armusetiek kapritxo... Jo, begira. Bai, gizera, bai. Botako zuzuz marrugoiak, ere? Ez? Inoiz bai. Ene. Bueno, jundaitek iberan dure gozaltzen. Bai. Oin egon zaritela nostalgiaz. Azkenin pelikuli ez dugu esan. Ez duzu esan. Pentsetan egonaz. Oso ondo, esaizu. Pentsetan egonaz, inusente bat emaduen. Nire pelikula favoritoa berez da Pretty Woman, baina uste dut gehien unkitu neuen pelikulie bizitzan, izen dela La vida es bella. Ez, que beti esan dela. Pelikula hori dela zoragarrize. Brutala. Bai, bueno, ez esan amaiari jarri notzan, eta lo gelditu zan. Zan notzen ez da ezer pasetan. Lo iken dagoena irabazten dau, esaten bien gura mumak eta irabazten dau, osak ez da. Hori ez da bineon probarik, ez dezer. Ni gainera berriro ikusten, ez, berak ikusteko eta... Baina nik inoz ikusi dudan pelikularik benetan unkigarri zena, eta behin baino gehiagotan ikusi dut, eta beti pasaten jat gauza bardine da La vida es bella. Ikusten dudan bitartien barre eken dut, horregatik iruditzea, horregako egoera estremo bat kontetan duen pelikula baten, zuk lortzen dozu, ume horren unibersoan sartzie, beren aitxegaz, irri barre eken dozu, eta amaitzen da pelikuli, eta konturetzen zara, zelako tragedi historikoa ikusi dozun, ez? Eta orduen ja unkitzen zara, edo negar guri esartzen jatzu, edo, bai. Gomendio naz.
Buenos días, princesa. Eta miren zurea. Ba, nik beste klasiko bat esangot, beste garai bateku eta beste genero bateku, baina Matilda. Eta zueri igual txatzuen ari gauko Matilda. Nik ez dut ikusi. Matilda esan gure, bueno, lehenengo liburu irakurri gendun umetan, honin igual liburu ezupe bai. Komiki edo. Liburuenik beirakurren eban, baina zegoen pelikularik ondino. Bueno, Liburue. Bai. Matilda Netflixen dau, eta hau dinot, bueno, ez dakit igual hau alzan. Bai, esan. Baina, nik izen zan, Matilda izen zan, nire lehenengo VHS bideue etxien jaso gendune, orduen zan eskatilatxo bat, oso irakursali esana, liburutegi guten zan, eta bueno, ez dakizema mile bider ikusiko gendun bideo hori, eta gero barriro ikusteko aukeri auki gendunien, lagun bat eta bitxo grometan, hasi ginen eta konturatu ginen elkarrizketa ize danak buruz. Ai ama. Genkizela eta hasi ginen pelikuliatzera barriro antzesten, eta, bueno, zaro eta amarkadiek Ba, ikusi biogu. batu goinu zen. Zuk ez da ikusiko? Nik ba ikusiko batuko, Ez? Gomendioak, ba, bueno, ja joan garela atzera eta oroitzapenak ekarri doguz. Zelan hasi zineten bertzotan? Ni konturetu barik. Etzien dana bertzolarizek egon ziren, agite bertzolariz esan, osabak bertzolarizek ziren, eta ziren akitegaz, gugaz bizizan, eta banukan olako, akitegaz komuniketako modu bat zan bertzo sarrak ikesti buruz, kantetie, eta gero bertzo eskolara joan ginen asko pentze barik. Holan hasi ginen, holan gure familizen danak etien gauza bat zan, eta bani pein egin eban. Dana familizena, eta zurea ere, bueno, zelotuta, ez? Bai, Igual esen eukan beste aukerarik. Hasi nitzenien ez dut uste hortik, bape, ni nitzen oso txarra kiroletan. Eta ganera, alper samarra bebai. Orduen, bueno, garai horretan, ez, kirolen bueltan, edo apur bat, sozializetan kuadrilak lagunek egiten, azten zaren garai horretan, nik ez neukon kabidarik, nire lagun gehienak parte hartze ben gauzetan, ezta? Eta orduen, bertso eskolie zabaldu zan berri zen, orduen ni baino pare bat, 3 urte sartxo ezien lagunek tartien Maite Berri Zabale gai jartzaile, eta bueno, beste gu alkarraz ibiltzen ginen lagun kuadrilan, batzuk apuntau ziren, eta hasi nintzen, holan, beste gauza bat gehiago lez, bueno, beste esparru batzutan topauen aban leku bat eukinaban hor, baina, bueno, gehiago hori hitzetik eta lasaitasunetik egiteko, ez? Eta gogoratzen dituzue lehenengo plaza horiek? Ni gogoratzetaz, lehenengo aldiz agertokire 9 urtegaz igo neuen, da jeusien nintzen, kabliek eta egon ziren, da estropezeo egin neuen, da jeusien nintzen horregaz beti gogoratzen az. Entrada triunfal. Bai, erabat triunfala. Gero egize da, sutundu egin nintzela, eta kanteo egin neuen, orduen, bueno, horrek gero etorri dan guztize laburbiltzen dugu oso ondo, ez? Jeusitaltzeu, bizitzaren zati handi beto lan joaten da. Baina egize da, gero 15-16 urtegaz izen zirela lehenengo plazak, plazak, eta enaz bereziki gogoratzen zeintzuk izen ziren lehenengoak, baina, bueno, plaza batzuk eta ondo pasetan gendule, eta oin bertzotan estabilen laguntalde bategaz, eta horako oroitzapen hon batzuk badauz hortik, kajoiren baten. Nik, holan, lehenengo tariko, bueno, nik uste danok, ez, gure belaunaldizatik aurrera eskolarteko txapelketen bueltan, horre azten ginela, guk orduen Bilboko Indautxuko Elkarmen aretuen zeu, igual, kantaute gongo zaran? Ez, gu izetezan Gerniken, Markinen, Ondarrun, gero etorri zan Carmen aretoa, modernidade totala. Nireko takorduean zan olako holtza bat, ez, areto erligioso, ez, Elixiako aretoa zan, moketa bat, lora, haundi batzuk, guan txiki-txikilek, eta dekoten akordue da, orduko bertzuek eta batzuk idatzizkuek eta gorreta eta dekok zelan heldu plantak, ez? Zelan etxen gendu zen, hasieratik, nik akorduen dekote hori, 12 urteaz edo,
lagoinak ipini, eta gorretako bertu, orduen Afganistango gerri esan, ez? Orduen asko entzuten zan, eta nian Afganistango gerriari buruzkantetan, eta ez zer. Ama ebazerik. Enean jakingo ezer dan, baina zelan, ez, heldutasun plantak, ez? Eta ez dakizlako maitasuneri buruzko zelako gogo, eta botaten, ez? Inungo, bueno, Claro, es que hori zan, ez? Edadien edadekoa. Hori da. Sari oso intentsuak, ez, edo? Bertsolariek oso intentsuak sari, ez? Hori oso uste okerra dela, Bai? Bai, ez nik uste pentsetan intensoa garenik gero egize da bertzotan enbiar dugunien, Karo, gai askori buruz kante parafernalia dugu. asko hitzekin, ta... Bai, gero bertzolari zebe da, neurri baten, kasetarion batek jakin bideu apurbet gauza askori buruz, eta normalien ez daki asko eseri buruz, ez? Bai. Ze gai askori buruz idatzi bideu, edo kronikaken bideu, orduen, jakin bideu beti munduen zer dauen pasetan, baina ize inoz ez daki sakon eraino. Eta batzutan, bertzolari zen mito apurtze aldera esango nuke gure kasuen horretatik beba dauela. Osa, nik ezote esango garela inkulto batzuk, kontrako esango neuke, baina egize da, dakigule apurbet gauza askori buruz, baina gero bakotxak daki asko, bere gauzari buruz, berari interesetan jako zen gauzari buruz, eta igual horretaz ez teu inoz kante gorduen da, pizkat. Karo, ze, gaien inguruen be, badaude, ez daude gai oso mitikoak, oso estereotipatuak. Ja, bueno, ja igual etxetik prestatzen dut bertso hau erdizka, porque badakit galdetuko didatela. Bueno, galdetu. Ba, ezakit, mitikoak baino, igual, normalien gaitegizen parte handi bat, edo oin arte behintzet, oso aktualidadieri lotuta izen da, ez? Orduen, aktualidadien, zoritxarrez, gauzak errepikatu egiten die, ez? Gatazka bat, lehen oindala 20 urte Afganistan esan, gaur Ukrainari buruz egingo dugu berba, edo errefuxiaturi buruz, edo hizkuntzien gatazkie gaur egun brebetari buruz kantauko dugu, eta oindala 20 urte Euskal Herrian euskarazi buruz, ez? Orduen gatazkak ziklikoki errepikatzen die, edo hor jarraitzen dugu, ez? Egize da igual, azkeneko urtiotan ez, gero eta gehiago formato barriek ari diela sortzen, eta esan daigun, saio tematikuek edo beste kontestu batzutan girotute ez, bertso saio literarizuek izen leik esanak, edo ez da kasualitatea, edo, bueno, apur bat zu dinosun ez, gai mitiko, eta topikuetara askotan ez, urreratzen dien horretatik eta normalien hori ez, oso aktualidadieri edo kanpora begireko gaizeri lotute barik, apur bat, bueno, barrura begireko edo kontestu eta esparru intimo hauei lotutako saio motak edo, ez dakit, honinek, zer dinon? Bai, aira bat adoz, egize da, niretzako gai mitikoak baino dauz gai obvio batzuk edo. Badakizu gaur egun, tokeko jatzule Ukraniako krisiseri buruz kantetie. Badakizu hori... Eta askotan ez dutzu emoten pereza, igual dinozu, joe. Bai, emotetzu pereza, baina ez da zuk bertzo horrek etzien pentsa dozu zela, baina gauza bat argi dau, eta da, nik ja edade bat dekot, orduen, ja ez dut nahi sorpresan arrapetie inok nire esan batzuk behintzet, lintxamentu publiko bat jasango badot be, nahi dut gitzi gora bera defendidu nik esan dodan hori, ez? Orduen, zuk zure etzien, ez dozuz bertzoa pentsetan, baina zuk pentsetan dozu, nik benetan zer pentsetan dut Putini buruz. Zer pentsetan dut benetan Zelenskiri buruz. Eta gero esaten zen nire bureri, bueno, hau honintza ezin zu esan. Ze ez da politikoki zuzena, baina zer ez dozu nahi esan. Ez que ze zaila den hori, ez? Aliketa mental batein aldozu, ez? Osa, aktualidadea beti dagoen ez hor, bai. Emon badozu iritzi bat. Bai. Ez? Eta etengabe, eta igual, ezketanaren inguruan ez teko iritzik. Eta gertatu izan zeizue hori? Iritzi ez eukitzea, o ez kontatu nahi izatea, ez esatea zure iritzia, eta... Edo hori da, edo momentu konkretu baten, zure burue traizionetie pixkat, eta esatie puntiletan paseti gai batetik, eta esatie iritzi orokorrak babesten duen gauze bat, eta listo, ez? Baina gero egize da, beti egon direla gai batzuk, baina ez bertzotan bakarrik. Osea, informatibo bat pizten dugunien, ez? Futbolak okupetan informatiboaren euneko zati handi bat. Benetan kontetan badugu adibidez, futbolaren tartie, informatibo orokorrien okupetan du zati handi bat, ez bakarrik kiroletan, ez? Orduen, bertzotan be asko egiten berba futbolari buruz, edo izari buruz,
edo guazi ginenien, ez dakit, inori interesetan niako zen ez dakit zenbat gauzari buruz. Baina, klaro, baina nire negazeta etorri zen beste belaunaldi bat, neska gaztiauak, beste tabla batzukin, eta hilekoari buruz kantetan hasi ginen adibidez. Eta hilekoari buruz kantetan dozuzuk eta jentik esaten dugu, hemen datoz sonek barriro euren agaz, ez? Hemen datoz feministak, eta esatezu, jolin, futbola, naiz eta gure Europa zuriko estadioak bete, eta Ego Ameriketan be futbola ikusteko estadioak bete. Osea, benetan, zenbat jente doa futbolera astebururo, mundu osoa kontuten hartute. Ostra, nina berbetan, munduen erdizek bizitzako eren baten hilabetero ukiko duen gauza bati buruz. Eta hori nire gaize da, eta futbola da nona. Vamos a ver. Orduen, urte askotan, desoreka hori egonda gaizekin. Ba, ez dakit, ba, gaur egun, genero identidadi buruz azten bagara kantetan, ba, publikoa batzutan deseroso sentitzen da. Orduen, klaro dauz, gai mitiko batzuk, ez badauz gai batzuk, direnak obioak, beti agartuko direnak, gero dauz beste gai batzuk, aktualidadi kantetan ez dut zugunien, normalien ipintien direnak, suposatzen da neutroak direla, baina neutraltasun ez existitzen, eta gero dauz, guri interes da inakusen gaizek. Gogoen, bai, ez, gogoen, honintzak gogoen eukiko dau, Bizkaiko txapelketa baten uste dut eixen zala, kanporaketa baten, zei bertzolari ziren kantetan, zan, itxasopaia uste dut zala neska bakarra, eta bestiek 5 mutil ziren. Eta kartzelako gaize zan, ez nazako horretan zein zan gaize, baina, bueno, zu ama zara, eta olako eta bestelako, gatazka bat eukidozu, eta beste bertzolarien artien, mutil bertzolarien artien aitek egozan, itxaso ez da, etzan ama, eta ez, sortu zen hor polemikatxo bat, ez da bidezkue, hau gai jabi pintiez, eurek ez, ez da bebizi hori, aitek die, eta itxaso ez da ama, eta ze gaitik exigitzen dautzezu hori ez, orduen, bueno, naiz da, bueno, bagoi ezen zirrikituek topetan, ondino... Bai. Joan naz, eritu naz, zuriz. Ez, nik badakat ez dela, Bai, eta zein da gai arraroena edo tokatu zizuena kantatzea. Zaten dela, eske hau, eron espero. Jo, neuke jakingo esaten ze... Edo sorpresa sartu zituena. Egize da, gai arraroena oso subjetiboa dela, ez? Bakoitzak deko bere mundu intimoa eta bere hori. Bai, egize da nik lehenengo Aldiz Bizkaiko finalien kanten euenien bakarreko gaizetok eusatela boseolaria zara eta arerioak ez dakitzelako kolpe bat emon deutzu eta orzagoz rinean etxunda. Arbitroa kontatzen hasi da, 1, 2, 3, klaro, ba igual, Kerman Lejarragaren fanentzat oso gai normala da, baina niretzako zan, vamos a ver, no me jodas. Eta lehenengo pentsu birri zen eban nire buruen ostras, bosean 10 arte kontetan da, ez da. Eta bueno, bai. Eta gero apenas nekizen ezer boxeari buruz, eneukan iztegirik buruz ez. Orden, klaro, nik esaten niretzako hori gai arraro bat zan. Baina gero azten azpentzetan eta esaten dut, gai arraroa zan niretzat, baina ez da gai arraroa. Ja, bai, klaro. Jende askok ikusten dugu bozeoa, edo ez dakitzelan esan orduen. Arraroarena de, azkenien oso subjetibidadetik bizi dugu bakotxak. Hor, inoiz komenta hoxen dugu gure artien, ez da? Jo, igual batzutan eukibiko genduke komodin bat esateko ez da nahi hau kantau. Behin, nik honintza bentzun dukiko da hau historiz jau, Salvadorrek, ez nazako horretan nun zan zaio, baina, bueno, Salvador urepeletik egoaldien zan bintzet zaio. Eta, bueno, garai hartan, hori, ez dok 13 eta zizan garai hartan, baga-biga iga kantu ez, gerora alako bide zabala indabena, eta baga-biga amaitzen da, zirrizti-mirrizti, gerrena plaz, ikimilikili-klik. Orduan, Salvadorrek urtean holtzara, garai hartako gaizek baizien askoz be diferentiak, askoz be pixutzu hauek, oso, ez? Sententziak botatuko bat abestien atzetik, eta Salvadorri pinutzien gaize. Salvador, hauxe da zuretzat gaia, 3 bertso kantatzeko. Ikimilikili-klik. Eta antza, tipue, gelitxu zanan, arpeize behalatu eiakon, eta mikrofonotik esaeban, nik hori ez dut kantatuko. Eta jesarri entzan. Orduen, alde batera, hombre, nik oin perspektibo oso punkis, bai. Ole Salvador. Eta gero pentsetan dut, hori eiteko be,
gizona izen bide. Bai. Osa, guk askoz aukera gitzebuko gunke olako gauza bat etxeko. Gertatu izan da, zuri badakit gertatu izan jatzula, ez dakit zuri miren ere, bertso bat botatzea eta gero kristona aliatzea. Niri bertzoekin eiat gertatu, baina artikuluekin bai. Karo, artikuluekin, eske hori ere Twitter sortu da. Eta, azkenien, plaza publikoan esaten dozu zen gauzak, zure kontra buelteu leikez, eta Euskal Herri oso txikizera. Kontu da, beti esaten dugu gauza bera, baina zuke publikoan gauza asko indozu zenin bizitzan, eta batez be, zure gorputze estarin hegemonikoa, kontrako olatu hori, normalien zuk idatzi dozun hori, hain eskandalagarri izendan hori, aitzaki bat da, zu iraintzeko eta zu epaitzeko ez testo horregaitik, edo momentu konkretu horretan kanteu dozunegatik, baizik eta zuk ordezkatzen dozun beste guztiagatik. Eta nik uste dut, genero faktori oso nabarmena dela. Batez be, zelan, jenti ez zelan, ni bat naz, baina sare sozialetan gaur egun, edo zein forotan ez da bardine esaten dan hori, politikoki zuzena ez dan hori, edo danadalako hori ez da bardine esaten badeu andra batek, edo gizon batek, edo esaten badeu homosexual batek, edo esaten badeu transexual batek, edo esaten badeu persona arrazializatu batek, ez? Oso diferentia da gure reakzioa publikoarena, eta oso diferentia da lintxamentue, eta oso diferentia da lintxamentu horretan erabiltzen den hizkuntzia. Eta holakoetan zeiten duzue, ze die marroi bat. Aguanteu. Alde batetik aguanteu esan nahi dut. Listo, esan dozune esan da dau. Eta askotan parkamena eskatzi be askotan ez da soluzioa. Zeia, nik alde batetik ulertu aldot, guk egunero idazten dugunok edo plazan bertzotan egin dugunok, askotan jenti minjute sentiduko dela guk esan dugunegaz, hori zai ez zinedan gauze bat, hori niri bepasetan jat, batzutan banoa hitzaldi batera, edo irakurten duen liburu bet, edo zen gauza, eta igual hor ikusten duten zehosegaz mintzenaz, edo interpeleute sentitzenaz, edo erasotute sentitzenaz. Orduen hori naturala da, eta hori gertatuko da. Orduen nik uste dut lehenengo eta behinik ezi behar dela hori asumitzen. Orduan horrelako gauza bat sortzen da, lehenengo eta behin berdozune da pentseu, segatik esan dozun, benetan hanki ez hartu dozun edo ez, zure buruaga zintzoa izen, benetan esan dozu esan nahi izen dozune, benetan ulertu da txarto, nora heldu gure izen dozu, eta gero, askotan eutzien bizako olatu horri, lanien jarraitu, eta zure lana zintzoa bada, lanak eroango zaitu bere lekure, beste bueltarik. Nik benetan, ez dakit zelan egiten duzuen, eta zelan eusten dut zuen, ez dakit ausardiledan berbie, baina, zeuk esan duzun, posizio edo ahots ez hegemoniko batzutatik, edo zeinetatik, niri sare sozialetan dauen selba horrek, hainbesteko bilurre moten dozte, eta hain iruditzen jate zaurgarri geratzen garela, batez be, zeuk esan duzun moduen, publikoki ezagunedan jentie, nik ez dekot, ezelako konturik inun, iruditzen jatelako ezingo neukela jasan presiño hori, eta esatelako iruditzen pareko, danek dakizu nor zaren, zuk ez dakizu eurek nortzu dien, edo zer esan alde utzu, eta gero gainera, iruditzen jate askotan gauzek errealidadien daukien pixu eta sarien daukiena estatoz bat, baina eraberien orduen hor zauzienok, behitan triate itzelezko zera egiten dozuela, eta askotan neuri be ontsi etorri jate bueltako kezkie, eta pentsetan dut, etorriko da egunen bat, derrigorra izango dana sare sozialetan egotie gitxigora bera plaza publikoen mantendu nahi baduzu, edo ez dakit, nik eskatzenaz askotan, ze konturatzenaz, lehen igual Twitter zarren batez bez, oin igual beste eduki batzukin, baina Instagram be, ez dakit hor zer mobitzen dan. Iruditzen jat kontrakoa etorriko dala esan, eta adibidez Twitter hasieran zala
interesanti edo jentie konpartitzen da zela artikuluak edo kantuek edo gogoetak edo holan, gaur egun Twitter da, ez da eztabaida zanorako espaziorik. Ez, ezin da. Nik ikusten dut ez beste eztabaida batzuk, gaur egun Euskal Herrizen gertatzen diren gauzari buruz, eta ez da eztabaida zerizorako fororik. Edonok deko kontu faltzu bet, edonok idazten dugu edo zer, orduen da, egia da igual euskaraz zaintzen dala hori gehiago, ez? Ez nuke esango. Ez nuke esango? Ez nuke esango, euskeraz bet trol asko dau, eta kontu faltzu asko badaude dau. ere, Orduen niretzako, alde batetik gu bertzotan gabizelako plazan, eta gure izen abizenekin guazelako, baina espagin bertzotan ibiliko be, edo espagin du egundu artikulorik idatzi be, beren izen abizenakin doan edonorentzat injustoa da. Osea, ez da bardinetik bardinerako eztabaida bat. Zenik ingo baneu kontu faltzu bet neupe edo zer esan eike. Da, mineria inketzetzezen gauzat danak, esango neuke orduen, Twitter lagun batek esan eusten behin, erderaz esazten ez, ezke Twitter se ha convertido en un estercolero. Satzpilo bat, etorri daten niri burure esan, baserrizen eukite genuen satzpiloa, eta ez genuen satza bakarrik botaten ara, botaten genuen dana, ez. Gaur egun organikora joango litzeken dana, pun. Eta bada, apur bat Twitter hori ez da, eta satzetik, izten bozu satzan, denpora baten, geuse honak urtetan deu, luarrak urtetan deu, eta lurrerako oso ona dan materia organikoak urtetan deu. Baina danak ez deu balizio satzo nahiteko be. Geuse batzuk ezin die bota organikora. Kolilak ezin diez bota, papelak ezin diez bota, plastikorik ezin da bota. Orduen, Twitter da apurbet satzpilo bat, edonok botaten dugu edo zer, oso batza da hortik, ez da bai da sano batek urteti. Eta nik ikusten gaur egun Euskal Herriko gaztien artin ointxe, jente bat enpeineute ez da bai da sanoan, alde baten zein bestien, ez da modurik, ez da modurik. Baina egia da dagoela ez da bai da puntuetako mekin, Osea, ondo idatziak, askotan. Baina, rollo tal, baina egia da, dala, baina badaude beste batzuk. Zelba bat. Eta orain, esan duena, gazten artean. Da, izugarria, osea... Baina... Hor dago, gatazka. Twitter. Niri amorru ematen dozze, edonorri izango litzeke frankotiradora inoz espaleu beren izena bizenekin ezer sinatu bia. Neube bai. Baina ezke ez, pentsetan dodana, ezke provoketiarren edozein gauza idatzeko nuke, oso injustoa da. Osa, zuegoti zure izena bizenekin, saiatzen zure arrazoiek maiganin ipintzen, da gero jenti esartzen da edozein izenegaz, ez dut esango izenik, baina, esatezu, a ber, esan. Baina, nik ere bai uste dut, agian Twitter bai bihurtu dela eztabaida gune oso irekia, oso esanet edozeinek eztabaidatu dezake, baina badaudela gai batzuk ez direla Twitterren eztabaidatzeko. Hori erabat. Ez dakit. Ez daude moduan argazki batzuk ez direnak Instagramen jartzeko. Bai, berdina da, baina esanet, ez dakit. Iruditzen ez zuk esan dezun ezkinan Twitter, dela oso basatia sartzen zea, eta bueno, ja, edo zer gauz esan daiteke. Bai, edo zer. Baina badeko zeo zer, nik kanpotik eta galderi, badeko zeo zer erakartzen da bena, ez? Nik jente asko entzuten dut egunero purrustaka eta negaz, Twitter ez dakiz zer, baina, ez? Hor gertatzen da, ez? Hor gertatzen da, eta nahi dut ikusi, eta nahi dut egon. Eta beronik zesan duen, eta bestak zerantzun dion, eta... Hobeto da, barreatik ikustea, zezenak. Ze barruan, sortuko dago ere antsiedade bat, edo, joder, esateat, Bueno, ni oso, gaur egun apenas konpartitzen dute zer, baina... Dinot artikuluak, ez? Igual jartzen dituzu, eta igual, hau esan dozun hau, segaz gertatu jatzu fuerte, hori. Zeran da, siguiente pregunta. Vale. Badekoguz... Bideoak. Bai, bideo batzuk, hasietara joan da, hartu guzala gogoratzeko zuen hasierak, bueno, ja berandu, baina jarriko guz, ez? Bai. Bueno, aurkitu dugu bideoa. Hau, Bizkaiko txapelketako lehenengo. Aitzulua. Atxulua, potxiz, Jon Euria egon zantzaio horretan. Da, Joseba Artza. Osa, ikusteko aldaketa, eta, bueno. A ver. Bueno, hemen beste bat daukagu. 2007koa uste dut dala. Hau, 2008 goiena.
Bai. Ikusten zaretenean bertzotan, ze pentsetan zue? Buah. Nokia bat hortik. Jo, nik, bueno, ez dakit, hau ikusi barik eukiot. Orantzu pasabizaten, nik beti eukidote oitxurie egunerokoak eta idazteko. Kumarraga 2007. Bai. Esan dugu eskarela intensak, baina ni bastante nera bezaro intensue eukine bai. Baina nera bezaro... Eta gerora be bai. Hombre, idazlea zara, idazlea... Bai. Intentsoak beti. Bai. Ez, baina hori, ez, bueno, topono esan kuaderno esar batzuk eta ni bilinitzen irakurten bertzue orduen, ez? 17 urteaz bertzutan eiti esala, la hostia, eta zelan idazten eban, gaur kantagot ez dakizeinaz, hau zan nire ametza, naban sinestuko ez dakizer, ez? Que maravilla. Eta holako, eta oin ikusten esan du, hori seguramente egongo zan, ez, aparretan, eta dana bertzue, eta gerora, ez dakit, zuri pasabilatzun, hau, behin Miren Artetxek izendatuan efekto Marisol. Marisol zan ume kantari eta... Bai, prodigio bat. Zera ez, ume prodigio bat hori ez, umetan hasi garenok honetan, eta pun, hasieran zer horien, eta bueno, gero, onerako eta txarrerako, pisutxue hartzen zoiez, eta apur bat fluidez hori, edo freskotasun hori, edo intensidade hori, niri momentuka pasabilate ez, galtzie, edo estutzi, eta orduen, arek eguneroko ektopeti eixen zen konturatzea. Eske hau nahi gendu nahi, eta behitxu ze ondo, hemen gauz. Eske zuek oso... Urteta gero. Zuek oso harin salto egin zenduen, hor, belaunaldi baten hor, egon zinen taldetxuet, oso harin. Nire ekasue dana izen dan maratoi bat. Osa, nire intensidade izen da guandu diotxe. Nire momentu heldu arte. Bai, baina esan nahi, nire lehenengo aldiz bizkaiko finalera, ia 27 urtegaz baseu nintzen, zuek 19 urtegaz ja hor punta-puntan zeundeten gure ondotxuen ondo, eta gero bat txapela be oso berandu, eta, bueno, oso berandu ez urte askotara esan nahi, baina berandu da ez ailegeti ez. Baina esan gurot, ni beti joana solan, oza, exitu handiz eukite bienen paralelo, nera bezaro guztizen orduen, hori bai bizi izen dut, diferente. Baina ere beti oso zauna Marisol da egonaz pentsetan haber. Noga saldo da nire burueko pantalla ez dakit. Efekto, ez dakit zeiziko da efekto. Joan pentsetan bat egongo da, seguru. Baina, alandabe, oso zauna izen zara. Mundu horretan edo baita ere telebistatik. Eta gero ere, bueno, lehenko jarriko dugu bideoa. Eta gero, helduko diogu hori, imaginatu dezakezu zer den, ez? Bai. En mi collo y en mi moño. Bai aztu gori jarriko. Vale, beste bat jarriko dugu. Bueno, hau lehengo. Algorta, tojaiak. Osa, bertzo, Gatxe Ibarra. Xabi Paiagazte gazte dametz. Uliagaz. Kintuak izan ziren honek, ez? Karo, ez dago zaurkitu zarragoak, baina egon biedi zarragoak, ez? 20 kilo edo bitxeak dekotez. Exagere barik, realidade bala. Bale badakin nola konpondu, hau burutapen itzela, amets da biok esango dugu, gure amekin goa. Hori, eta hain dekogun bestea. Bueno, karo, zu, bale, bideo aurkitu dugu, baina lehenagotik ibilten zinen, ez? Bai. Horrek bideoak, non dauz? Ez dauz. Ez dauz, sarranaz esan grabetan. Moin edo zein guraso da beti, beren nio grabetan, baina guke nik argazkizek dekodaz batzuko lan lortu dazenak denporiegaz. Bai? Baina oso gitxi eta bideorik apenas. Epale, oso de... Hau bai, begira, flipeko du, hau bai. Baina hau da kargu hartu nebaneko. Baina, zelan daki. Zindagit legeak alabe hartuta. 2012ko ekainak 21. Aiama! Amen. Enhorabuena. Como si fuera un regalo. Ederra marroia. Bai, marroia izan zen. Piskat bai. Hori, ze sartu zinen, Bizkaiko listan, ez?
bai, ni nintzen zerrandako azkena, Iñaki antigüedazeke inkompatibilidade kontu bategatik itxi eban, eta ni joan nintzen. Eta, bueno, basan oso garai berezi bat, Ezker Abertzalie Madriletik agertu barik egoan urte askotan, eta bilduko beste alderdi batzuk, ea kasu egonda egozane, horretan urtietan, baina, bueno, bagu, Ezker Abertzaleko ginenok edo urte askotan Madriletik agertu behin barik, idigora zen garai aretatik eta, bueno, erabaki izan ara joati, eta, bueno, hasieran egon zen diseinu bat, eta gero, azkenien instituzioek jaten dabe zure eguneroko lana asko, eta inorrez ginen politiko profesionalak, eta, bueno, asko ikasi berri zen gendun, oso denpora gitzi zen, eta Sabino Kuadrak esate moduen atrotekuto. Beti adineketan, prisaka eta egoeri esalbetan asko ikasi gendun, eta pertsonalkinik asko ikasi neban, kriston ekipo auki gendun, uste dute ez dala barriro paseuko, gaur egun hausartzen esaten ez duela bilduk beste olako talde batengo, ze imposible da olako satelitek talde baten funtzionetie, imposible da, eta funtzioen egin gendun, eta bueno, ikesi asko egin egin, Eta gogoratzen dituztu momentu ditako anekdotak, ola bitxiak edo zerola. Zer da Madrilera joatera diputatuen kongresura? Bueno, Madrilera joati da gauze bat, eta... Bueno, bai, ara. Zakit, niretzako lehenengo aldiz sartu nintzenien, orduen Pepe gehiago oso eukan. Eta orduen egoten die, hemizikloa da telebistan emoten duena baino txiki jaua da berez. Bai. Bai, telebistatik eta asko zan dizia emoten deu. Eta orduen berengo zirkuloan ministroak jesarten direz. Horren, sartu nintzen lehenengo bider, eta ikusi nema zeinenan Pepeko ministroak, Rajoy, Soraya, Berte, Gonzalondeño, Fatima Bañez, Ana Mato... Ezagutzen duzan guztiak? Telebistatik eta gehienak bai. Ze, edo intzen duen rollo... Venga, ikasiko dut, nor dan nor, a ber, nor sartzen da nigaz, gero nik esateko... Ez, ministroak gitxi gora bera, danak ez, baina gehienak kontroletan ebazen. Gero ja bosera mailiek eta hori joan nintzen denpori azikesten. Baina egizera ikusi nema zein danak jesarrite, asteazken goiz horretan, eguesten goiz horretan pentzen eguela. Egize esan, PSOEkoak guretzat ez dire obak. Eso inkluso momentu batzutan txarrauak izan die. Baina estetikoki, osea, Peperen eta PSOEren diferentzien nabarmena da. Osea, guretzako bizek ordezkatzen da antzerako zehosar. Baina, Peperen... Nazalina eta beste gauz asko, hemen ez duzenak zango da. La terrible da frankismo usain bat itzela. Eta, bueno, antzauz eta konturatzen zara, politiki edala gauza bat, ideologia dela beste gauza bat, eta joko politiko instituzioetan gertatzen dena dela beste gauza bat, bizotzoneko personek ezin da benain, zeda olako... Zakit nien nintzen joan lagunek, jendenukan inungo interesik zenbait jentegaz, beste batzukaz bai, zenbait jentegaz kafe bat hartzeko. Baina konturatzen zara eszenifiketan da bezala oso ondo uren arteko eztabaidak eta gero kafeteriru danak doazela batera, eta niretzat hori adibidez terribli esan, zukurtetan zenun estradora, da insulte hoetzen zatuen, da gero kafeterizen etortiek, ketal, ayer el Bilbao ganot, esatezun ni Bilbao, ni hostias, nik ez dukot inungo interesik zugaz berbait, eko indela minuto biegon zara, ni insultetan, ez? Claro, es que fuerte, eta aparte, ez, Eskerra Republikanako Teresa Jordak, gogoratzen az beti esatezela jauzara, oso persona atzegine, oso horreza da zugaz, egoti elkarrizketa baten, da gero azten zorien gauz eta sartzen dire honek Pepekoak eta gelditzen zera isilik, genizio txarrien eta esaten dutzen, ezke horrek izorratzen dabe gure bizitza. Osa, horrek dauz hemen, erabakitzen, zelan izorratu gure bizitza. Reforma laborala, abortoa, pentsinoen reforma, hezkuntza reforma, osa, horrek dauz gure bizitza izorratzen. Osa, nire etortzen jatela haciéndose el majo ascensorien, barkatu. Claro, es que hori... Zuzauz, nire bizitza izorratzen. Ez dut nahi izen zure lagun. Osa, eta gero haien artean ondoratzen dira, Interesetan zure lagun izetie. Bai, azkerin oso diferentzik itxi daue bipartidismoan. Ze gainera, zuen garaian, zuek urtetan zinetenean, askotan entzun bez, edo berbat, atxistuek... Nik imaginetan dut oinbe hori edukazioarena esala asko mejoreuko, oine eskuine, ultra eskuine kurten dugu armaizotik, eta imaginetan dut edukazioan eta hori
kolegio de pagora joango di, baina hori txarrera joango zela imaginetan dut, edukazioaren kontu hori, era bat txarrera ganera, orduen. Ez da ustinbidirik emoten. Baina, bueno, nik ikesine banan igaz gelditzen. Hori, ino sentido dozu, joder. Igual esos esaten zauz, ino zentzuten, eta esateko aktu, tio. Zeta etorri zari, Edo, askotan ikusten dire irudi batzu, eta inozu. Eta gero, beste galdera bat, askotan sortatzen zaiana, dagoenean utzik, ze beti ez dago, beteta dago, egun potenteetan, baina gehienetan utzik dago, hor beteta dago botazioetan, timbri joten dugu botazioetara joateko. Orduen jentin botetan joaten da. Hori, eta gero guesten noizetan kontrol saioetan egoten da beteta. Zuen kasuan, joaten zintzen dena ora, edo hori ezinezkoa da. A ber, gauza bat argi dago, eta da, kongresuen funtzionamentu, eta seguramente hemengo Gasteizko Legebiltzarreko abeantzera, dau antolatute, ez egotekoan denpora guztitzen ezin da. Osa, zuk ezin dozu, 2 egunetan, 3 egunetan, egun bita erdizen konzentru, ez dakizen bat gai, ez dakizen bat eztabaida, ez dakizen bat komisio, eta talde txikizek, prepare bierba da bezorre gaidanak ezinezkoa da, eta gero bestalde batetik infumablia da. Ez da benetako eztabaidarik. Bueno, eske, da estenifikazio bat dana, ez? Dana adostute dau. Beitu, Inglaterran benetako eztabaida dau parlamentun. Zani batzutan egoten azetzen ikusten Inglaterrako iruditzek, eta iruditziat marabillosoa zeda. Batek egiten du berba, urtetan dugu beroneke morroiek uliek alandeko zonak, eta urtetan dugu, da egiten dugu berba, da gero ez da utxandarik, oza, jentik atzamarra altzetan dugu, eta horren arabera egin leikie berba, ez? Lehen behintzet. Inglaterran, eta bueno, Ego Amerikeko, Brasilen eta hola menik ikusi dute zen irudi batzutan, hiledan jartzen die, eta ez, replika zuri bururatu ala, bakaro hemen ez, oza, hemen oso antolatute da, oso interpelazio bat, harinautik esan bitzezu gobernueri, ze gairi buruz zein gozun berba. Orden, gobernuek prepare du erantzune. Zuk egezu, bota dezu txapieterri ez minituen, da ministroak erantzutetzu beste 6 minituen. Gero, zuk erantzutezu 5 minitu, berak erantzutetzu eta amaitu da ez da baidie. Da, lege proposamen badagoenien, bardein mirenek proposatzen dugu legie, da gero, hunditik txikire bakotxaten pora bat deko. Zu ez hausen zuten bestiz esan da ben, zuk handeko zu papelien zurie botatezu tekitu. Hori ez da debate politikoa. Hori da, ebenido endermin libro. Osa, benetako erabakiak. Kafetegian, edo... Benetako erabakiz ekartzen dire oso politiko elekto gitxi dauzen lekuetan. Benetako erabakiz ekartzen egoten dire, oligarkia handizek, banketxiek, ejerzitoa, monarkia, eta gero, gobernuko batzuk. Baina, benetako erabakiz ekartzen da bezen jentiri, guk ez dutzugu botorik emon hori da, Europa zurizen guzurrik handizenetariko bat. Eta, adibidez, oin esan dozule, justo zuenean izan zala estrategia aldaketa, zupentzetan dozu benetan beharrezkoa dala egotea, edo... Egon ostean, Batzutan pentsetan do baietz. Erreferentzialki, importanti dela beste ate batzuk zabaltzen dut zuzelako, ez? Kongresutik aparte, komunikabidiekin, estaduko beste talde batzukin, harreman asko eukizeink ez, ez? Osea, azkenien Madrilera guzabaltzen gatun estaduetako baten hiriburu eta hor geuse asko egosten dire. Guk han egotie, interesetan jakunek. Gero ja politikoki, hombre, realistek izen bigu. Osea, COVID-en brote haundibete gombiko litzeke kongresuen, gure proposamen batek eurera urtetako. Esan nahi dut, imposible da, zu esoa zorretara. Da gero, politikiek batzutan miseri horrek dekoz, ez? Orduan zuk adostu bizu, igual, gure kasuen ez, gehien gozoa guan, baina ez, presoen urbiltzien truke, edo ez dakit, edo pentsinoetan ez dakitzea ekien truke, ez dakitzeri aldeko boto emoti edo azten iduti, eta hori berez oso gauza miserabli da, baina, bueno, joko politikoa tristi da, baina hola, handa orduen horretan parte hartzi erabakitzen badozu, azkenien nahi barik batzutan holako gauzetan jausten zara. Begira, politikaren, bueno, lagun batzuk ingo zen duzan, ez?
itzen. Bai, batez behin igaztaldien egon zirenak. Bai. Hori, baina taldetik aparte beti esaten dela. Ba, gure idazkari izan zan Elena, Madrildarra, eta katalanekin bagenuekan harreman oso politxe, eta batzutan mantendu dugu lantarteka geratu gara eta holan, baina, bueno, bestela hanbarrukoekin, ez dudaz faltan botaten. Ja. Kalera, ez? Bai, guazen kalera. Kalera, bueno, atea gera kalera, eta kaleko gazte batzuek, txune, Zuei galdera. utzi izkizuete galderatxo batzuk. A ber. Orduan, nongoak dira, hauek? Ba, donostiarrak denak esan duke. Denak, ez dago bilbotarrik? Ez. Ba, begira, Bilbo iria Nik irabazi Donostia. gaur. Ah, begira. Apa, Gabon, noizbait bota ez pertson bat behartzen una baina gopikeio edan da. Bai. Eta gogoratzen duzue, momentu hori. Hola, Ez, mingaina trabatuta eta... behar baino gehiago da. Bai. Ez edo sentitzea, orain, bai, ama. Bai, nik uste bertzo poteoetan eta gertatzen dala batzutan. Luzetzen direla espero dozune baino gehiago, eta momentu baten, publikoa bedau espero ebana baino, eta zube bai. Bueno, igual urtetan da bertzo beagoa. Venga, ez nuke esango, baina gaur. Momentu bedau ja neuronak traiziono behien zaitu. Bi, osea, puntu horretara heltzeko bi bide dauz, ez? Bat saio badeko zu, eta nahi bari, eran indozuta, eta beste bat, urten dozu parrandan, ez dakizer, azten zara bertzotan, ariketa kuadriakoek esan arte, igual, gaur ez, intensidade... Ja, zezuek, moztu. hori, etxean entzuten dozu ez bertzoak, ta? Nik tarteka bai. Neupe bai, tarteka, bai. Ni fans. neurerik ez. Ez da zu egiten, abertzelan egin dodan, eta gero, Zu kanteu dozune normalien, espada olako edan egin dozun kasuek eta, saio askotatik etxera soa zenien, kapaz zara gitxi falleute, saio osoa errepasetako zure gure. Wow. Errimak gitxi falleute, kapaz zara orduen, zuk txarto egin dozunak egiteko ez dozu, enbiar bertzoa puntu eus. Ez. Enbiar dozuni daun medie bota burutik eta lo. Onintza lo. Neizait ligatu dezten bertso bat botatzen. Zelan zan daulen honintzak, urrengo... Nik ez. Ez igual, zuzenien bertzo bat botate, baina nik uste dute askotan jolastu isen dugule, zualde baten zauzenien eta beste aldien dagoenien eta badakizu behir dagoela eta entzuten. Bertzolariaren erotika. Zuk zuzenien esan ezarren zeharka Ni esan daule. torpia izena zuetan, egizez. Orduan bai, ez? Bertzolaria... Bueno, nik uste dut jolasien sartu izan garela, ez? Inoiz edo behin. Eta honi niope... Igual bai, baina... Zango neuken, badatorkitxo lan, Niko torpia izena zorretan egiz esan, Badakite mikrofonoak botere hori emoten deuela, baina, bueno, niko torpia izena orokorrien horretan. Zein da zure bertso doinu gustokoena? Niri da kopla sarbatzutakoa, lapurrarenak dekie izena da... Larin, larora, larin, larora, larin, larirarora, larin, larora, larirarora, larin, larirarora, larin, larora. Hori nire favoritoa. Super favoritoa. Topera. Zurea, miren. Niriek, intensidade mailan mantendute, ranchera estiloko, bakarkako, Chabela Vargasen probablemente ya de mí te has olvidado, horren egokitzapen bateaz kantau izan dut, eta bigarrena, Greatest Hits, México lindo y queridon, versi 9, bai, ez, lan, olatu hori ez, beti gora zelan altutan... Hori egin aldeu, nire amorizak. Hori nintzen behita, beste estilo bada, beste abotz bat da, beste estarri bat, beste estilo bat. Sortu duzu ez deinuak eta dana, ez? Nik ez. Zuk ez? Zuk? Nik egin izan dituaz egokitzapenak, ipatutako bi horrenak, eta
azkeneko Bizkaiko txapelketan Silvia Pérez Cruzen vestida de nit doinuaz, bueno, saiatu nintzen egokitzapena egiten, gero batzutan, bai, bueno, doinu ebez, honintzak esan da bena, ez? Doinu ebe da aize soineko baten moduan, ez? Eta bati bere kantakeria itxik eta bere hautza itxik, doinu mota bat jatorko ondo, bestieri beste bat. Claro, zein egin dozue Jon Maiak esaten eban, irratia entzun, eta esan, ui, abesti hau, tal, kanteko dut abesti honen doinuan edo saiatuko naiz. Hombre, nik igual bertzo zaio musikatuetarako inozolan esan, doinu hau asko guztetiat, eta honega seinal izango gunke bertzotan. Baina gero plazarako eta holan egiz esan oso gitxi. Oso holan kanta bat entzun da esan, ui, hemen dau amarreko handi bat dau. Oso gitxitan ikusi dut hain evidente. Urrengo. Zein da zure herrimarik gustokoena? Herrimari gustokoena? Ba, nire izena betu. Miren Amurizaren aike da, dano dakigu Xabier Amuriza. Bai. Eta dekoz bertzo batzuk, mendian gora aritza, Imanole kanteta basenak eta gero Mikel Urdangarinek behiran berseino bat, eta nik beti pentzedot bertzo horrek didela, inoskorik onenak ez. Lehenengo bertzoa da, kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez baizait hitza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Eta Bizkaiko bertsolari gaztetxu batzuk, egun baten engainu guritzen induela zehozetarako, kante ustien kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez baizait hitza, mundua dantzan jarriko nuke zugatiko nintza. Eta uste dutala, rima perfektoa, bizitza hitza honintza, ez dau errima barik da. Bai, eta beti gogoratzen azorregaz, da askotan konte dut hori, eta orden, zelan, merezi baino gehiago maiten egun nire inguruko jente batek Bizkaiko finalien be pankarti hori iztien mundua dantzan jarriko dunke, zugatiko nintza, bai. Zen, erantzun baino lehen, karo, aipatu dago zure aitata adibidez, indauz kantapillo bat, Joselan da, hor, de repente, ui, nire aita nitzadia, tal, ez? Ez da zupentzetan askotan, rollo. Edo, ez? Ez dut zuen inoiz esan, rollo, hau zure aita da, ja, edo, ez? Askotan, kanta askoaz, neube, eta korretanaz, umetan eta batez be, kanta askoaz, gerora, nik lehengo ikesin naban Euskal Herrian euskaraz, eta nik esiko naban eskolan etxin edo, eta gerora, hau aitena da, eta beste hainbat kantaz, hau aitena da, hola. Ez dut rollo aitari esan, jode, zelako temazo, Hori atxediako esaten. Simboliko kitano kilbiguz gure guraso. Evoluzionetako modu bakarra da. Bai. Eta hori, rima. Bai, ni akortanaz gure, amama, aiten ama guaz bizizan, eta gure aitxe bertolarize da, eta gure aitxen anaiz jabatekue bertzotan eitxe ban. Orduen, gura mamak, gitxi gehi jau, barra diotik eta, beti, ez, bertzu mundu horrek iteban, eta berak katalogeta bazan, bertzolariek beretzat egozan, bertzolariek benetakuek, eta gero berak zateban, bertzolariek, eta gero horre bestiok beti tzendatzen. Da bizena. Eta beretzako gure osabi esan, beti rimeta banatzen, kantatzen, pentsatzen, tzendatzen. Horde, tzendatzen nire rima favoritutako bat izan da, gero gaur egun eskara atrebi duten abusetan larrei, baina beretzako kategorizia batzen hori tzendatzen egiten dienak beti, eta tabernan edo zera, edo hurbileko esienak horrek tzendatzen. Rekursoak. Bai. Gertatu izan zaizu noiz bai bertso baten aurrean txuri gelditzea? Bai, nik uste askotan gertatzen dela. Gero, eradiegaz, pena bat da esan birrizet, eradiegaz bai Holanda, ikesten dozu muletila batzu dekozuz, edo zein gairen aurrien, kantetako, baina gelditzen zara zuri zen, edo azten zara kantuen da astute jatzu pentsetan egon zarena, egun batzutan. Zuzoaz bertzotan plazara, zure motxila, zure kezka, zure eguneko mobidadanekin orduen, batzutan gelditzen zara zuri zen. Gero, harrigarri da batzutan, zenbateraino gauzen geube onerako eta txarrerako automatismuen sartute, ze askotan esate baterako bertzo eskolan dan hori pasau jaku, ontxe bai ipini gai bat hasi bertzue ataskau eta ezin amaitu, edo isildu egiten gara, edo tardeten dugu ordu erdi bertzo bat botaten hasi orduko, baina plazan sekule eskeunkizo permitiduko gure burueri hori eiki, ez? Orduen nik uste plazan ja, ez? Tablak gitxiengo batzuk hartute deko zuzenien,
badau arrazionalki esplikau ezin lehiken zeo zer, horren gaindi doiena, ez dut zuizten buruek eta gorputzekan isilik geratzen orduen urten eken dozu. Eta zelan, urtetan da? Urtetan dozu Aldan moduen. Aldan moduen. Makinetan dozu zure muletillak, zure... Ez dakit, superviventzia da. Edo errima aurkitzea, adibidez. Putada bada, baina lan errima baten gelitzen zaren zuri, egin dozu poto eta listo, eta plazan ba ez da zarpazetan. Geuzie da, guri umetatik esatezkuen, egin ezin dugune dela gelditzea. Eta hitz baten bat asmatu duzu, kolatuko dute mendik, eta errimatzen du. Nik uste dut asmatu ez todalain. Igual aditzen bat sartu erabila, baina asmatu... Hori, igual aditz bat inventeu eta, hau bizkaiera, gure herrieko bizkaiera da. Baldintza raroak, baleuke, kukaki, baina ez, normalin asmatu. Nik berba osorik ez, baina silaban bat olan hasi berbiet eta gizerta ezin barru, etorri joan da, ru, holan, amaitu edo, blu edo, ra edo, holan, silaba, bai. Ondo sartute dago, ez da gerten. Zer iruditzen zaizu gaur egun bertsogintzak duen eragina generazio berrietan? Trapadutazio. Se profundo. Ez dakit ze eragin eukiko da, bai esan aldo dana da, zoragarriz iruditzea jatela gaur egungo bertzolari gaztiek, ze freskura dekien, ideologikoki nunkokatzen diren, gauza askotan, guk 16 urte uki gendu zen, baino askoz be argi jaudeki zer ez da ben isen gure da ben, orduen ez dakit ze eragindeko bertzolaritzak belaunaldi barrizen gan, baina belaunaldi barrizek bertzolaritzaren gan, oso eragin positiboa, oso guna, eta... Bai, niri holan, bi flash etorri jatez orientzun deolan, azkeneko hilabete eta ardien ikusituaz, honintzape, igual ikusiko zen duen, emanaldile, Oiana eta Aizea Arana, Nerperitz eta Leire Bargasena, eta zelako astinjue izen zan hori guretzat, eta bestetik, oindala, lehengo astien jokatu zen Euskal Herriko Eskolarteko txapelketie, eta ni Euskal Herriko ez nintzen egon, baina Bizkaikuen bai, 3 aste lehen hau, Izaro Bilbauk hemen jantziban. Bai. Eta, honintzak esan da bena, zelan kokatute datozen, eta nik uste dut, askotan guri galtzen dozkue, zer transmitidu dutze zuek edo, zea holku emoten dutze zuek, atzeti datozenei, eta justo kontrakue da, nik perzibidu dutena, eta hain zuzen be, guk plazara urten gendunien, interpelau gendun gure aurreko belaunaldi leku batzutatik, feminismotik, gaztetasunetik, interpelau gendu zen eurek, eta derrepente dator belaunaldi bat atzerau, geu interpeletan gaitune eta ipintzen gaitune gure gorputzeri begire, gure normatibidadiari begire, eta beste hainbeste gauzari begire, orduen geuri bez, azala barrukoz kanpora ipini eraingozku eta alde horretatik bai. Eta hau, azkena. Bertsolarien artean aurkeratu pertsona bat enrollatzeko, beste pertsona bat juergaban ateratzeko eta beste pertsona bat ostiko bat emateko. Ups. Hau da, nahi zutena, salseoa. Itxe onda, Enrollatzeko bat bakarrik bertsolari dana. Bueno, a ver, nahi dituzunak. Zerio asko daude bertsolarien artean? Niri eiat paseu, baina bai, asko dauz. Bai, badago rolleteo. Bueno, naz asko bustiko, enrollatzeko miren aukeratukot. Berton daute. Errez. Parrandan joateko... Egin duguz, eder batzuk, Egin duguz batzuk, elegantiek, bai. Bai, abestero norra aukeratu bikotoin. Venga. Claro. Parrandan joateko, Unai Iturriaga. Adinkide badatza honek, bestela gaztiekin, ez da guantetan, goizelar. Bueno, bokadilloak iten bai. Bokadilloak iten bai. Bai, bokadilloak iten bai. Eta ostikada bat emoteko, maiaren lujanbio. Txika, dana eken deguain ondo, barriro behira bat zibizku, orduen ostika bat txubeten mogunek izo. Ja, bale, ez? Gaukera gehiago deko txapelketa. Nik, atzeko zaurrera hasiko naz, ostikada bat
Neure buru eri mongo neukizio, igual, ez. Neure buru eri motetzoguz larre. Ez dakite baliz daben, ala ez? Ez naz oso egitezan, eta etorri nazuna pentsetan, ai ama, ni ez nazolako saltzetan igual, momentuen erantzunik originalenak eta humoretzuenak botaten dituena, baina parrandan juteko, betu, erretarrekin jongo nitzake parrandan, zeurek emanaldi egin eta jarraitu ben, eta guk eskendune jarraitu eurekin, eta noaz liauko nintzaken... Esaren aliatu, ja. Edo bai. Bueno, honin. Ez que... Errezen hori zezati da. Etzeate asko guztien. Karo, hemen bertsolariak bete egiten dabe, hitzarekin jolastu. Belaien aldera, eraman. Eta orain, azkenengo bi galderak, baina zailtasun bat jarriko gu, eta honela bukatuko gu saioa, bukatuko gu bertso bategaz, baina errima izan barra txen. Tzen. Eta bertsoaren barruan, galdera. Hau, burrengo taldieri. Bai. San Mamez hasieran, gu guztiona zen, politikoak hasi, ziren kopagatzen, euskal kulturak ez du sarritan zapaltzen, ta ez alzaizu zuri hori larria iruditzen. Abilak gara denok playlistak hautatzen, zein kanta da etxean, siestan zein dutxatzen, dantzan hasita kantuan duzuna bukatzen, talagunei erakusten etzaren ausartzen. Amaitzeko ordua etorri jaku. Listoia itxi dugu oso altu. Pak batean ezin zan, jente obarik batu. Ta nahi dugu agurra ganoraz kantatu. Badakigu hasten baina amaitzea kosta. Hemen txegagoz rimak bota eta bota. Min gainari ez diogu eta egin koska. Onak gorde eta txarrek ez dute inporta.